azkeneko zati hontan esan kontu bat. Bestelako egile eskubideak aipatu dituzu artistena edo interpretarienak, ala. Guk adibidez, antzezlan kontratatzen dugunean, hor, batetik dago, egon daiteke autorea, eta gero bestetik nolabait, interpretaria. Bi eskubide horrendu beharko genituzke? Segurazko kasu horretan, zuek ekoizlearekin kontratatuko duzuen. Berak bere ganatuta dauzka eskubide guztiak. Eta orduan berak konpondu beharko du gero, autoreari nola ordaindu. Segurazko autoreari ja bere garaian ordaindu zion, antzeslana egiteagatik, hori da obra bat, eta gero ja antzeslana bera hortik eraldatutako beste lan bada. Gauza bada, antzerkigileak idazleak idatzi zuen lana, eta gero hori ja taularatzen danean, montatzen danean, ipintzen diranean aktoreak, argiak, musika eta bitarteko guztiak, hori beste lan bada, hori antzeslan bada. Orduan, horren gaineko eskubide kudeatzailea izango da ekoizlea, kasu guztietan, segurazko. Kontratatzen baduzu ez dakize konpainiakin, hori du, konpainiak izango du, izango da ez dakizer, eta SL bat egongo da, segurazko. SL hori izango da ekoizlea, eta hori izango da kudeak eta eskubideak izango dituena. Orduan, ekoizle horrek, zuei segurtatu beharko dizue, modu batera ala bestera, ez daukala inungo arazorik egileari, egileari ja ordaindu diola edo eskatu diola dagokion baimena, eta berak bere interpretariekin ere egin dituela bere kontuak. Hau da, egilea da horren kudeatzailea, eta zuek kudeatzailearekin, ekoizlearekin, ekoizlea da horren kudeatzailea esan nahi nuen, eta zuek ekoizlearekin egin beharko duzue baimenak, tratuak, ordainketa eta guztia. Eta horrekin, ja, salbu zaudete. Gero ez gaez hautzen zaigu atzuk. Bai, klaro, gero kudeak eta... Ez gaeri ze ordaintzen gabiltz. Ze ordaintzen zabizten? Egile eskubideak. Egile eskubidearen kudeak eta, bai. Egile eskubideak. Bai. Interpretariaren eskubideak, ekoizleari ordainduko genizkioke. Bueno, baina hori etorri alzaizue beste kudeak eta, nola da, beste kudeak eta agentzia baita ere hor daude Dama, Aizge, Dama okerrezbanago da interpretariena, gertatzen dena da, gehien zabalduta dagoena eta indar gehien daukana leku guztietan zabaldu izateko dela ez gae. Orduan, horrek egilearen eskubideak kudeatzen ditu eta kobratzen ditu. Interpretarien eskubideak ez daukate horrelako sare zabaldu dago, zabaldurik. Orduan, zuek pagatu ordaindu ez gaeri, egile eskubideak eta horrekin kudeatzaileari kontratatzen ekoizleari kontratatzen duzuenean, eta horrekin nahikoa. Eta gero berak konpondu beharko da bere barruko etxea antolatzen. Segurazko, berak sinatu duenean, ekoizleak sinatu duenean antzeslana egiteko, bari izango zuen antzerki zuzendari bat, ditu aktore batzuk, musikagile bat, behar bada, igual zuzendari esteniko bat, igual aparte, zuzendariaz gain edo, eta horrek bada euskat eskubide batzuk, baina horrek ekoizlearekin kontratua sinatu dutenean, horrek bere ondarezko eskubideak utzi egin dizkiote ekoizleari. Eta horren ekoizlea da, hirugarrenekin kontratatuko duena zuekin kasu honetan, eta zuekin egin beharko duena kontratua. Berak segurtatu behar du, bere eskubideak bada euskala. Hau da, eskuratu egin dituela aurretik zuzendariaren eskubideak, interpretarien eskubideak eta musikagileen eskubideak. Beraia badauka, esan daigun pakete hori, ekoizleak badauka hori, eta gero pakete hori erabiltzen du hirugarrenekin kontratatzeko. Eta ikasu egilea 19. mendeko autore bat baldin bada eta bere obra baten adaptazio bat baldin bada, tauraratu dutena. Kasu horretan, egileari ez dizio ordaindu behar, egilea dominio publikoan dago, orduan hor ez gaet ez du zer ikusirik, baina hor badago beste lan bat, dala antzeslana. Segun eraldaketa. Bere horretan antzestuko dute, eraldaketa bat egin dute, eraldaketa egileak beste egile badauka. Hau da, hartu dugun Etxeparen obra bat, eta edo bertso batzuk hartu ditugu, eta ipini dugu hemengo Arrasateko neska bat, lana egin diguna, izan da hori horren gainean giloi bat egiteko, antzerki lan bat egiteko, hori beste obra bat, obra eratorri bat. Nesta hasierakoa dominio publikoan egon, obra hori orain sortu da, obra eratorria, eta hortik aurrera obra berri bat da. Orduan, hortik abiatuko gara.
Eta gero gertaliteke, bertso horiekin, eraldatutako bertso horiekin egin duen antzeslan hori gero taularatu egingo da. Taularatu dugunean, dauzkagu ja, beste komponente batzu daukagu zuzendari aktoreak, ja beste obra bat egin da. Orduan, hor daukagu hiru, jatorrizkoa, domeinu publikokoa, eraldatutako antzeslan bera, idatzia, eta ja, gero, obra antzeslan bera, produktu hori. Hiru obra egoazki. Eta ekoitarekin sinatzen dugun kontratuan, behar taskara esteen eskubideak jarri beharko genuke? Bai, normalean ipintzen da, normalean ipintzen da. Askotan, gertatzen dugu hori, adibidez, etortzen zaigu egile bat, pentsatu ez duzu, ni orain editoriala naizela, edo kontratatuko dudan persona naizela, edo enpresa naizela. Eta etortzen zait egile bat, idazle bat, eta zente ikusi ze liburu daukatenik, hemen argitaratzeko, eta nik egin dut testua, eta gero bere lagun batek egin ditu marrazkia. Eta, ja, bueno, bai, obra bat, ez dugu komentatu, baina izan daiteke horren kolaborazioan, edo obra, nola da zaten, zaiteratzen, zati diferentia gauzkan obra bat. Orduan hemen, bi egileen eskubideak izan beharko ditugu kontutan, idazlearena, baina baita ere marrazkigilearenak, ilustradorearenak. Orduan, askotan esaten du idazleak. Ez, baina nik hitz egin dut, orain dela gutxi gertatu zitzen. Ni editorial. Etorri zitzaidan egile bat, oso gertukoa zen egile bat, eta erabili dut marrazki batzuk, autore aleman batenak, en fin, oso zaila dana berakin kontaktatzea. Bueno, nik argitaratuko dizkigura, baina zuk segurtatzen didazu marrazki hauen gaineko eskubideak zeure dirala? Bueno, bai. Hori kontratuan sinaraz egingo dizut. Zuk bermatzen didazu eskubide hauen gaineko, marrazki hauen gaineko egiletza eskubideak zeure dauzkazula eta baimena daukazula hauek baimentzeko. Eta horrela ez balitz, eta marrazkilariaren erreklamazioaren bat etorriko balitz, zuk erantzun beharko diozu marrazkilari horri. Ni argitaletzen moduan ez nahi sartuko arrisku horretan, edo ni erakunde moduan ez nahi sartuko arrisku horretan, ze alde batetik ezin dut kontaktatu marrazkilariarekin, ze euskal dagoen, euskalo zein dan, eta batzutan eguneroko lanean ez da erreza. Baina ez dut argitaratuko lan hori arrisku horrekin. Orduan zer egiten dut hori idazleari traspasatu. Nola zuk esan didazu oso ziur, hauek baiet, zeutzien zizkizula, ez dagoela inongo arazorik, bale, hori guztia jarri dezagun idatziz eta bermatu dezazun zure sinadura. Klausula de garantia hori beti ditzen da bermetza oso. Eta kontratua... Hasi noga, bale? Gero hau galdera zuteko.